Geratzen naiz, I remember, in December, abenduan izan zen seguruan, edo hori dutako orduan. There was a teacher very ona, sakona, gaur izan daitekela amona, bakarra, baina zebilen alon, eta orduan hor konpon Mari Anton. Dena daukat buruan, in my brain, bikain, eta kontatzeko nengoen zain. Etorri da, teacher Elena, jango lituzke 7 Madalena, baina hain dago fina ingelesa irakastea dela bere zeregina, jakina. Hello, hello, this is a fish, esan dut 11 aldiz, hau oso ondo jakin behar da, mesedez edo please, the fish wants always you to kiss, and the love is true, they increase. Inglesaren ozeanoan, galdu gara berriz. Inglesaren ozeanoan, galdu gara berriz. Elena edo Helen zebilen galduta, indarrak ezin bilduta, berbak zeuzkan hauan kiri bilduta. Harentzat ingelesa zein hizkuntza erreza, baina ikaslentzat ikasteko nekeza. 1, 2, 3, 4, 5, 7. Ez dugu ulertzen, And this is not true always. ez gabiltza zuzen, My name is teacher Helen. esan duzu lehen, I am very beautiful. dutxatu ondoren, I am very beautiful. dutxatu ondoren. We are going to start the English class. Dena da erraz, aurrera goaz. Shut up, Barrabás. Which animal do you like? I like elefanta, eta infanta, bere buru eta bere hanka. Ainhoa, which animal do you like? I like the jirafa, baina gorrota du Rafa. Sisa Leona, Ainhoa enpollona. Shut up, Rafa. Shut up, I am the teacher now. Horietxata asko gustau, Misisa orain aserretu da, ez eizu erne gau. Wow for dog, and my cat, meow. It's in a passing dog gau. Euskaraz justu dakigu eta ze hizkuntza da hau. Euskaraz justu dakigu eta ze hizkuntza da hau. It's enough. Now we are going to listen to a song. And you have to sing all together. This is marvelous and ever. This song is very nice. Ni beraren aparretan dantzatu naiz. I was in love years ago, and this was my song. Eta alba da, jagon. 1, 2, 3, start. Gure landan, darling, do you feel my heart beating?
ezin zuen gehiago. Ni behintzat horretan nago. It was enough in the staff. She lost the education, but she changed the vision. Nahi zuen aldatu, iragana ezabatu, indarrak batu, eta oraina eraldatu. She wanted a knife and cut her life. Hori zen bizitza. Ate asko zituen giltza. Gurasoen ulertu bizitzaren funtza. Horretarako utzi irakaskuntza. Ikusita azken aldian errespetu faltaren bizita, umeak etxetik ez etozela behar den moduan ezita, egin nahi zuen zerbait polita, beautifula, azula, egin ez zuena sekula. Helen dago lur jota. Zer da, konplota? Estua da soka. Dena araua, dena da nota. Badoa zuzendararen gana, aldatzeko dana. Esateko, badoala, eta angelituko dala, haren itxala. Kaixo, Elena. Ondo aldoa dena? It's horrible. I am not invisible. Ikasle euskaldunak ez dira English fededunak. I am going on, agur eta goodbye. Ez dut itzuli nahi. Itxaron! Ba, nork eman behar du ingelesa? English is easy, zeukek easy. Agustin, beti fin. Asteburuan eta astegunean berdin. Matematika maizua eta zenbaki ateratzen diezua. Itxua, sutsua, eta numerekin galtzen du zentzua. 6. maila esen zaila, eta hasi zen azaltzen Z-katea eta M-katea. Hobeto ez jakitea. Gaur, azalduko dizuet MKTA. Eskidetza ikuspuntu batetik, ez deritzot egokia MKTA erabiltzea. Emeok ez baitugu kate gehiago behar. Bai, baina ni ez naiz arrakastatxua. Arra eta kastatxua, nahi dut zurekin batxartu. Batzarra, hori, arrak batzea da, eta ni emea naiz. Ai, Agustin, ez dago zer egin, asto sarreta matxismoarekin. Ainize zu eta zure ama, hau da panorama, dena da drama, dama. Agustin matxista, zure hitza da atzerakoien autopista. Bueno, utzi dezagun MKTA eta kin diezaiogun zetaka atxeari. Hobeto zetak aurreari. Dena okazue zero. Zero, bazu gure bezero, Quevedo. Ura zen klasea, kristeren desfasea, dena ideia eta izea, luzea zen oinazea. Etorri zen ingeleseko ordezkoa, auskapena londreskoa, freskoa, berezkoa, ala beharrezkoa. Etaren praktiketakoa, hizkuntza patrikakoa, han zegoen gakoa. Hello, minamei Joana, eta errenka egiten dut aldu dana. Hello, Joana, zein da zure plana? Hori da, ahoskapena edo beto esan da, ahosko pena. Isilik, please, do you speak English? Hori egia esplak guzurredo. Eta orain nire lagunarekin kanta bat abestuko duzue. There was a farmer had a dog and Bingo was his name. Oh, Bitartean, Helen, itxita irakaskuntza, hasi zen ulertzen bizitzaren funtsa. Baina behar zuen laguntza, eta aurkitu zuen emazte gaia. Naia, alaia, lasaia, maite zuen ajaia. Ez dut dirurik, ez da mundurik, baina bizi naiz pozik izuturik. Helen zuzara horren polita, diamantea eta kalkopirita. Maite zaitunik, ez daukat orainik eraztunik, ez da beste zer, ez daukagunik. Beti maite esan zaitut orain eta lehen, zoragarria zara onartzen dut hemen, zoriontzu naukazu ezkondu ondoren. Nire lorea zara maite zaitut Helen, Nire lorea zara maite zaitut Helen. esanak esan, egoera hau
ezin du jasan. Basartu kalabazan. Zu zer zara, graziosoa, baniretzat gazigozoa. Ulertu behar duzue ikastea beharrezkoa dela. Maite behar duzula txanela. Eta ingelesa dela hizkuntza garrantzitsua, kementsua, mesua, etorkizunako pausua. Bai, eta euskerea itxua, zein da bamarezua? Hizkuntza hegemonikoak dira boteretsuak, komunikatzeko sortuak. Hizkuntzak ikastea beti da opari, baina utzi diezaiogun geureari, txikiari, ez badaramago euskara ez da inora, eta hilko da lora. Ixo! Nor dago gaixo? Zer da lora? Zuzendari jauna, gu euskaldunak gara, euskaldunak eta eleanitzak. Hori eskaini digu bizitzak. Maite dugu euskara, eramatea hemendik ara, bere gune txikitik atara, eta eraman gure dugu plazara. We love English too, it's a beautiful language. Y nos mola el castellano de la élite del pueblo llano. Guk euskaldunak izatea aukeratu dugu. Aukeratu, autua, ostean gera daiteke mutua. Eman diogu bihotza eta eskua, hau da, lokarriztua. Gure irrietan dago euskararen patua. Hauzia ez da ikastea, zer ikasi nola ikasi baino. Garrantzitsua zelan da, ez zer, interesgarria da edo zer. Eta solagarriak dira hizkuntza guztiak, ilargiak eta guztiak, baina gure hizkuntzarekin guztiak. Guretik mundura, lurretik zerura, txikitik handira, etorkizuna hori da.